COVID dela eta pertsonei sostengua edo laguntza emateko eta gure ekintzei jarraipena emoteko egokitu behar izan gara. Gure eraldatze digitala askartu behar izan dugu. Eraldatze digitala COVID garaian. Formakuntza, sostenguak, orientazioa eta hautaketa, komunikazioa. Formakuntza. Online plataforma sustatu dugu hainbat dispositibo digitaletatik sartzeko aukera emanez. Laguntzak edo sostenguak. Zerbitzu okupazionalari sostengua ematen jarraitu dugu, urruneko zerbitzuaren bitartez. Plataforma virtualak. Webgune bat sortu dugu non sostengu edukiak eta informazio garrantzitsuak batzen diren. Plataforma honetan, formakuntza ekintzak, bakarkako laguntza planetako ekintzak eta zahartze aktiborako programak daude. Profesionalak, pertsona eta familiekin batera, sostengu eta jarraipena egiten jarraitu dugu. Komunitate sostengua. Interneta erabiltzeko arazoak edo ezjakintasuna dutenentzat materialak eta metodologia alternatiboak sortu ditugu. Talde lana. Ilusioa. Gertutasuna. Sostenguak. 100% gai.